Espetxe normetatik harago, kartzelak dakarren higadura zer den ondo daki gure gaurko gonbidatuak. Urteak eman baititu milaka kilometro egiten alaba bisitatu ahal izateko. Errepresioa ere gazte-gaztetatik ezagutzen du, berazalean pairatu baitzituen torturak. Iragan historikoa gaur egungo gazte belaunaldiei transmititzearen garrantzia azpimarratu du, baita gure herrietako tradizio zaharrak bizirik mantentzearena ere. Finean, bizitzaren kontaketa biluzia egitera etorri da gurera. Hurrengo geltokian, Jose Angel Aramendi. Kaixo, ongi etorriak hurrengo geltokia podcastera. 8. saioa da hau, eta oraingoan Jose Angel Aramendi Orozkoarra gonbidatu dugu. Bueno, bizitza hitz egitera, berak esaten duen bezala, bizitzaren kontaketa biluzia egitera. Eta hortze, gu pozik gure gonbidapena onartu duzulako, eskerrik asko tortzagatik, Jose Angel. Ez horregaitik, bizitza horretan zerbait egin behar bada, egiten da eta kito, beste badik. Ondo, eskerrik asko. Bueno, gaztetatik eta gaur egun arte, ze oso gertutik bizi izan duzun zerbait da kartzela, eta, bueno, pixkat elkarrizketa honetan horretaz ez bakarrik, baina bai hein handi batean, kartzelaren inguruan eta bizitzetan horrek esan nahi duenaren inguruan, egineko genuke berba. Eta, bueno, ondo iruditzen bazaizu, hasiko gara pixka bat, azken aldian, foko mediatikora eraman zaituen egoera horretaz, dela, alaitz alaba kartzelan daukazu, Frantzia estatuan egon zen eta 13 urteko zigorra bete zuen, eta gero Espainiako Auzitegi Gorenak Berrogeikoa. beste 40koa ezarri zion. Bai, pixka bat, bueno, horrek zer esan nahi du edo nolako izan da prozesu hori? Hainbat alderditatik ikusi daiteke prozesua, zaguku kartzela, konpromiso baten ondorioa da. Eta aspaldin naiz eta beragaza hainbat arlotana desadostasun bete jauki, Arzailuzuk esaten zuena, zera eta erakundea ez da arazoa. Hori da arazo baten ondorioa. Eta gure alaba, bere konpromisoaren ondorioa, kartzela, zera 2007an atxilotu zuten, Frantzia osoa Belgika ondotik Lyon ondora eta gero horren Bretainara ibili izan gara beragaz. Espainian egin da bena beste ehundaka familiar eta presoen lagunek ez da, zera turismo penitenziario deitzen dutegu. Holango ikuspegi baikor bat emon edo bintzete lehunduteko eguneroko ardura, sufrimendu eta kezka zama hori. Eta hori izan da laitzegaz izan dugun ibilbidea. Gero Espainiako Auzitegi Gorenak ezarri zionean 40 urte betetzea, sarek salatu zuen hori zela, legedi, salbuespeneko legedi batzuk aplikatzen zirela, eta naiz eta ez esan, edo izkutuan berez badela, bizi osorako zigorra. Hori hola da. Ez, hori printzipioz, Europako beste espetxe batean bete baduzu zigorra delitu berarengatik, ez da errepikatu behar, baina kasu honetan, ez da horrela izan, ez da? Asmo hori izan zen. Gertatzen dena, mundu aldrebes honetan eta gaurko egoera gorrina ikusten badugu, gu normalak ezin gara izan, zera, Gaza, Ukrania edo Sudan edo hori normaltasuna ezin du ikusi, ze ikusten ari gara, zera genozidio bat telebistatuta. Alaitzen 40 urte honek, zera, Jose Maria Aznarren legealdian, zera bere saldi batek laburtzen du, que se purran a la cárcel. Zera pasatu zen esatetik, he autorizado los contactos con el Movimiento Vasco de Liberación Nacional eta kontratu. Horrek zer zen gure dugu, hemen transizio bat eman zela guztiz ustela, transizio horren ondorioz, eta horreri aurre egiten zion referente bortitz bakarra Euskal Herrian izan zen. Gero beste batzuk errapota horre bere izan dira, bez dute haini babes soziala euki. Orduan, babestu zutena transizio hori, zelan edo alan,
desegin behar zuten emeko referentzatasuna. Hor etorri ziren salbuespeneko neurri guztiak, kriston babesa bar gainera, zera dispersiua, milekada kilometroak egin dira, milioikada dirutza hor gastatu da, sufrimentu ezin da neurtu, ze izango litzateke, munduen alango bola erraldoi bat, eta familiak eta bere ingurua zer jaso duen, ez dakit, zera deskribe ezina da, zazuk imaginatu, txurmilen ama, aretatik sekula irten ez duen emakume batez, Salto del Negrora, Kanariasera joan behar izatea, semea ikustera, 20 minutu. Lehen bizitak 20 minutuko ziren, gero, aste buru osokoa metatu eben eta 40 minutuko bizitak kristal baten atzetik eta zure bizitak grabatu eta abar, eta abar. Orduan, salbuespen legedia edo salbuespen neurriak hartu iten badira, eta gero legeztatu iten baduzu, horrek esan gure du, ez dakit gorrotoan eta mendekuan oinarritutako legedi batela. Eta 40 urteko zera kondena, bai, hor dago oinarrituta. Gorrotoan eta mendekuan. Are gehiago, espetxe munduan eta zera itxialdi batek ze eraginei psikologiko eta ze ondorioak sortzen dituen, mundu guztiak esaten du, 15-17 urtetik gora ja, paida zinezko ondorioak sortzen dituela. Orduan, jakin badakigu, zera 40 urteko kondenagaz, ze almu zuten. Erreklamatu izan da, Europak, bakotxu artean, noizean behin hartzen du horrelako neurri bat, eta esan du hori edala legezkoa. Estatu baten zera bete bada zigor bat gaibera gaitiki eskontatzea, eta orain hasi dira, atzera egiten, eta kasu honetan aleitzeri onartu diote han betetako konden. Beste batzu ere bai. Astiro, entzutegi nazionalak deukan lan herrimon arabera. Beraz, alaitz hori dalatza ez da, hemen 5 urteko zigorra betete eukibarik eukingo luke gutxienez 18 terdikoa. Eta ritmo honetan, berdakit, da berria pasata edo, igual hasi daiteke, baimen emat eskatzen, etxera etortzeko asteburu bat edo denalako. Baina orain zabaldu den argi izpi bata, da? Beholen arte hori izan da. Zer, laitzegar, Frantzia bere dispersioa hor onartu du. Frantziak zentzu horretan Espainiako gobernuaren irizpidea leberte epaile eta honekasa hor gauzatu du, eta laitzeukin dugu Lion ondoan, Lion ondotik Bretañara, Bretañatik Belgika ondola zera Baponera, Parisen, Fleury eta Fresnes, eta egotan Nantes eta Poitiers ere bai, errekorritu dugu. Frantziar estatu osoa. Osoa. Bai. Eta aipatzen zenuen, ez? Dispertzioak zenolako eragina duen familietan, psikologikoki alde batetik, ekonomikoki ere bai, fisikoki, zu, bazaude harremanetan, ez? Seme alabak edo senideak edo lagunak espetzean duen hainbat jenterekin, zein da nagusi den sentimendua edo zer da? Nekea, amorrua, itxaropena beste alde batetik edo ze... Nik uste dut, nik uste dut sentimendua nekea eta amorrua. Amorrua batez ere, zuk zera zeure seme alaba edo zeure neba edo arreba edo bizitatzeko zera, preso arrunta baten komentarioa betiki izango dut, Estremeran zegoen alaitz, epaituta gero Estremera eroan eben, Frantziara itzuli baino lehenago, eta agurtu nindun, espetxean zuku bizitatzera zoaz, papelak ematen duzu, agurtu nindun, de que vasco, ¿no? Y pues sí, que lo hice por la chapela, claro, con la chapela, eta tú, pero no, yo de Málaga, eta berak azetan eban, ¿qué hacen mi hijo aquí? En Málaga, berak hilebete terriro etortezan bizitatzera, bera, ikaratuta geratu zen esan ez gure persoak gu, astero lagun ematen bada familiar ematen bada gu, aste guztietan astero etortzen gara. Nik ezin du, kaldiru ezin du, emaztia zeukana erdi elbarri, orduan emaztia bere nekez joaten zen,
Baina, alanda guzti, zera, persoan soziala izan arren, semeak mantentzen zuen hartu eman bat, da esaten zuen, jo, zer egiten du nire semeak hemen, ezin daiteke Malagan egon, urrun jota, Granadan, Ja. aukera gehiago egiteko orduan, claro, amorrua, eta gero, ezintasun horreri aurre egiteko, esperantza purtsu bat, eta familian arteko babes bat, eta, claro, etxera horrela sortu zen, Mhm. etxera dauretik zen baina, ja egituratu zen, eta etxera horrela sortu zen. Be- Eta hor, koordinazioa, eta, claro, ez gara familiarra bakarrik izan, ze gu familiarrak izan gara 2007-tik, aurretik bere, babesa ematen genion beste jente bateri, eta hor, eten bateko katea bat izan da, eta hori, amorrua, gero, dirutza gastatu da, milioika da kilometroak egin dira, eta milioika euro mordo bat gastatu izan da, eta gero, alderdi positiboa hori ikusten duzu, Paris ez dugu, por Ikusi beharko da horrela, ez? Claro, bestela, joder, desesperazioa sortu zaizu, eta botan duzu buru errekara, taka, Heldu behar zara bai, gauza txikiei, ez? bere balorea emoten eta Mhm. zera, apreziatzen. Bai. Hori gehienetan, aita bezala hitz egiten duzu, alaitzen Bai, aita bezala ematen duzu aurpegia, baina zuk zeuk ere gaztetan errepresioa bizi izan zenuen, bai frankismo garaian, ostean ere bai, garai horiek nola ezagutzen dituzu? Osea, nola gogoratzen dituzu? errepresio bortitza zur gainean nahiko zirinak izan gara. Orduan, frankismoa bakarrik eleiza bera be nahiko claro, frankismoa babesten zeban, eta zera seguru hemen karlistadak aipatu hori Santa Cruz da Paisa kura trabukaile esaten zaio, hemen kura trabukaile segon dira mordo bat, eta gure gazte denporan, betikoa naiz eta gerra galdutako seme-alaba batzuk izan, etzean, claro, aite izan genuen batallón de trabajadores preso, eta osaba bat fusilatu zuten, eta oraindik ez du bere astanarik aurkitu, hemen Legutio edo Albertiako borrokaldian. Preso hartu zituzten, hori jakin badaki 33, 36, CNT-ko eta NV-ko batzuk, eta itaren osaba, fusilatu zituzten, eta lehengo urtean, ez aurrekoan lurperatu gundun bere bigarren semea, 86-7 urte egitera, jakin barik gaitan on dagoen lurperatu. Orduan, karo, hori bizi izan dugu. Horreri gehitu iurzu, eleiza bera ere, bere barnean kontrasan guztiakaz, 60ko hamarkadan Konzilio Vatikano bigarrenak, bestera batera bere ritualak egiten, eta azten zana, grebak hasi ziren, 66an laminazioen mandar greba famatu egunde 63 egun iren zuen greba batek. Eta, karo, horozko ja gu hasi ginen 17 urte egin bareki, multikopista ja horria botatzen, eta propaganda egiten. Bai. Eta kamuflatu egiten genduzan, apaizak emondako apaiz batzuk emondako babesagaz, zera obispadutik etortezan zirkularra, pinten zan ganean, eta azpian, hori bandaseko propaganda, eta hor ja sartzen zara, barrapatzen zaitue, ostia pilo bat, torturatua, gerra konseilu bat, espetxea, 76an Segoviako iesian berriro, komando bat babestu genuen eta berriro atxilotuta, a ber, konpromisu baten ondorioz. Ze orduan, claro, gu 16 urte behar hasi ginen Azor del Llodio, hemen esto fundizio zegoen Siemens pabilioia, eta gu hasi ginen zera lanean, eta lan munduan bere bardin, zera sindikato vertikala, baina hor, zigizaka sartuten zara, zirrikitu bat egiten, ikusten zenuen, kurtzan sindikatoan sartu barik zera beste batzuk, hau dirudielakoa dela, hau bekamuflatuta. Horren, 60ko hamarkadan, udala hauteskundealet, bajo desakiti Barañano ba, Berna Ortiz defuntue, Pablo Gozea orandi bizide, tertio familiar. Horren, irriki bat zabaltzen, edo alegin duten zabaltzen, horma gogor horretan. Horren, kompromisoa jarraitu, eta arpegi emon dugu, emon biharlako edo norbaitek. Eta hemen hori, behin arpegi emon eskero, sarritan erratzen era, hau dago,
hori, prest eta jarraitu dezala. Mhm. Bai, aipatu dituzu torturak, Bai, Jose Ramon Garaigorta eta zua atxilotu zintuztenean, hor ostean salatu zenuten, ez? Ba, bai, zer nolako tratu txarrak jasan behar izan zenituzten. Ez dakit hor bizipen hoiek pixka bat nolako egoera zen, eta gero ze orbain uzten du horrek, ez? Psikologikoa eta gero bizitza osoan zehar. hor, bakoitza berak eske, persona bakoitza mundu bakara. Mhm. Eta zuk hor aipatu gehituzu ni neu eta Garigorta, baina hor Orozkon Iñaki Elkoro, Patxi Mimenza, Jose Maria Txaurozkon egondako apaiz bat, hau baino bantzago ipini eben, ostiatu eben, justo Mikel Etxebarria tasista bat hil eta Orozkotik aldegine ban, lortu eban ies eitea. Zera gu bagenekien, errealitatea egin gordina danean eta guardia zibil batek, zera lau hosti emateko nahi non eta impunitate osoa ikusten dozunean, badakizu. Orduan, astu sekulu duzu izango, ez duzu sekulu astuko, baina superatu edo bestera batera begiratu, bueno, batzu, hau tokatzen da, aguantatu beharko da. Eta kito beste barik, eta bueno, aldan neurrian konpromisoa berdu alde batera utzi, eta hor jarraitzen du, berda? Bagenekien gainera, eta niretzako komisaldeiko tunel hori gordina izan zen, baina igual gordinago egin jatan, itxarotea noiz atxilotuko ninduten. Mhm. Ze bagenekien, atxilotuko gintuztela, karo, artekaileko erorketa mogorbe jokoa. Nor erori zen artekaileko pisuaren zabea, patxean sola txizulari bat, ibarren egoten zan, eta bar, apaizak, ostia, noiz etorriko dira gure bila. Eusten. Eta, claro, apaiz batei planteatu genion, alde egitea eta berak ez, lasai, lasai, bueno, hori izan zen igual niretzako, gordinena. Tentsio hori, ez? Tensio hori, claro, etorriko dira, noiz tal, hori. Gero eutzi, eta aldan neurrian, eta bueno, esan genuen, eta punto, beste barik, zela, orain bat gauzak eratu ziren tinteruan, eta hobe jarraitzea tinteruan. Bai. Bueno, aipatzen genuen, ez? Garai hori, Frankoren garaia, ostekoa, aurten izan dira 50 hil zenetik diktadorea, baina lehen aipatu duzu ere bai, trantsizio guztiz ustela, Claro. dena oso ondo lotuta utzi zuela, ez? Frankok, gaur egun arrasto horiek, garai horretako arrastoak ere bizi ditugu, ez da? Gordin, zera hori ordun gogoan dutu zera zelan da, Plataforma Demokratika eta Junta Demokratika, eta la Plata-Junta ditzen genion. Zekar, hau izan zen Lurraldio Kriston mintegia, talde pilo bat, gero, karo, gure formakuntza politikoa ez pentsa zela goi mailakoa, gure formakuntza espetxe izan zen. Gudak irakurri gure artean, da gero jente oso preparatua, jode, dakit, marioneria bat, pikila bat, eta preparatzen euskaraz klaseak, guk espetxean, lehenengo euskaraz klaseak, hasi ginen espetxean gero ganatzen. Ze gu euskaldunik izan gara betianik, gure ama hizkuntza euskara izan da, bigarren hizkuntza kasualitatez latina, zurok igual behiratuko duzu latina, latina meza orduan ematen zen latinez, eta guk irakurtzen jakinezkero buruz ikasi, claro, gure txea bere sakristaua zan gure aitite, orduan, bueno, leizak sartu eman zuzena, eta beka gu euskaraz analfabetoak izan gara, orduan, 9 urte gara, zera euskara burbe sakontzen, justo hirurogeiko hamarkada erdian, batuaren oinarria jarri ziren, eta horren arabera, Isaka López Mendizabal da, Bastarrikaen aditza, eta hor, hasi ginen. Orduan, espetxe izan zen gure formakuntza gunea. Eta hortik, claro, kanpora etorri duen, mundu guztia, gorria, baina gorriago, LK, IPT, ORT, ez dakiz zer, sexta, quinta, eta 18a,
bueno, hor ikusten zen, karo, zegoela hemen kristono kezka, zer gertatu zen, Franco hil zen, Frankoren ordezko izan zitekena Karreo Blanco, etak astindu zuen, e, PSOEk rutura edo transizioa onartu zuen, karo, Santiago Carrilloren Partido Komunistak ere bai, eta PNVk ere bai, txibertako elkarrizketa geratu ziren, geratu ziren moduan, orduan, etzan egon eusturarik, eta zera, dibide modure, Tribunal de Orden Publiko gaur goizean bezala, desagertu zen, eta arratzaldean entzutegi nazionala, eta bertako epaileak, 185 berberak. Orduan dinozu, hemen zer dago, eta hor, ez dakit, gatazka, neurri baten hor gotortu zen, eta gero mili eta polimiliak, miliak igual edo polimiliak apuruete posibilistakoak eia partidua bere Gallartan sortu zuten, baina, bueno, desagertu ziren, integratu ziren batzuku Mariano Endia presen, Euskadiko Eskarra, hemen oindik prese Euskadiko Eskarra ipinten da. Bai. Desagertu ziren, edo hor integratuta geratu ziren, eta bueno, gaur arte zela salbuespen egoera bat, horren adibiderik garbiena, orain izango dira, dakit, 20 urte, bai, egin itxi zuteneko epaiketa, 18 data honetan eman zen sententzia. Ikusten baduzu, edo gogoan baduzu, Garzonen teoria dana da eta. Zu Euskaren alde bat zagoz, Euskal aldarrikapen, eta etak helburu berbera badu, zuetako atzara. Osea, begira zelango zakeri, bueno, lotzagorritu barik. Eta horren, zentzu horretan ni betiki falta mota izan dut, esker ortodoxo horien aldetik, Europa berabe neurri baten kolonizatuta. Osea, ez dugu ikusten, hizkuntzak eta dautzen bitartean herri batzuk dagoz, eta herri horreik edo zuntzitu edo eta bat egiten da, lenguneko adibidea, PSOEko herriko esan dako, jode, ante un derecho lingüístico y un derecho al trabajo, eskubidea tira. Hori da. Eta errespetatu beharko lirateke, eta neurriak ipini aldan baian betet eta errespetatuak izan daitezen. Horren, karo, PSOEko batek esaten badizu hori, imaginatu, de Andresek esan zuen astakerie, bon, Andres esan alangoak zer esan ditzake. Horren, hemen transizioa, etza. Eta gero, bueno, azken aldian, ez dakit, egin dira horrelako galdeketa batzuk, Espainiar estatu mailan, nik pentsatzen dut Euskal Herrian gutxiago dela, baina gazteen artean, badaudela gazte asko, pentsatzen dutenak, Franco gauza honak egin zituela, eta batzuk inkluso, hobeto, egongo... Bai, horre zuk zer esango... Lehen salutuen, transizio ustela izan zela, zela ez da transmititu, eta nik ez dakit asmatu izan badugun transmititzen zer izan zen frankismoa edo zer izan daitekeen horrako erregimen politiko bat. Ez da frankismoa bakarrik. Zera, frankismoa sortu zanean, hijo de Mussolini jatzegoen Italian. Eta Hitler sortu zana Alemania, eta behire zalan ondorioak ekarri betzan. Begira lehen gunean Gernikaren Gernikatzer izan zen. Planifikatutako suntxiketa bat, gaur gazan egiten da, telebizatut, zentziak dio, dirudi ez diola garrantzi emoten ez hori bakarrik, jode, adibide module, Bretaña hundiana, palestinar zapiba badaruzu terrorizatza eta konsideratzen zaitu, orduan dira, hostia, zen bailara heldu gara, da? Zera, orduan gaurko gaztediak ez badu hemen jasandako transmisioa, ez baduko horren informazioa, zera kuneteatutako eunde garzonek, eta garzone da susmagarria oso eskertiarra edo, berak orain ditino 115.000 inguru kunetean dagozela. Eta, karo, jentia ez basai hori
jakinarazten eta transmititzen zelango ankerkeria, krudeltasuna, barbaridade bat izan zela, gentiak hori, justo goiko, ez dakit, zera geruza hori bakarrik, eta, bueno, ez da izan aitzarra edo, claro, hori de kontua, transizioa eta transmisioa nik uste dut gaizki egin dugula. Navarran bertan, eta Navarran adibidez memorialistaka zera kristono lanak indabe, bai, karo, hor, Jimeno Jurio eta zera, larraintza nolango elementu batzuku kristolana horra zizian egiten justo frankismo bertan. Navarra lehengo 6 hilabetetan, uztailak 18, 36 uztailak 18, Gabonak zera 36ko Gabonetan, 5-6 hilabetetan, jode, 2500 persona joan bere etxera, atxilotu, eta hile betza. Osea, sistematiko hilketa bat, planifikatutako hilketa bat izan zen, eta hori jentia jakin beharko luke, zen Navarran hori egin bat zuten, imaginatu, edakit, Cáceres baten, edo Badajoz baten, 60 plaza gorritu zutenean. Edo Andaluzian oraini memorialista pere uste dut, la desbanda. Beren, jode, zera Malagatik Almeriako errepidean zera, jode, zifra leunena 5.000 persona eta zifraik alduenak 15.000. A ber, 10.000 izan da ere. Zelango, takeriak egin izan da, eta, claro, jentiak hori ez daki. Egia da, ez dakiela, eta jendea igual geratzen da, ez? Edo guk adibidez oso presente dugu Gernikan zer gertatu zen, baina hori Extremaduran, Cáceresen edo Badajozen, la desbanda bezalako gertakari horiek. Hori de kontua. Eta, Gernika ikusten duzu, baina Gernika aurretik datoz, Irun, Elgeta, Durango, Zornotza. Eta Durangon, bizitzako paradojaka izan daiteke, Asturiasen, orduan bere, dinamita eta anarkistak eta justo eta marreu la revolución de Asturias eta abade batzuk hil zituztela eta etorri zen apaiz bat Asturias ona. Haureku baketzua, jode, kasualitatea Santa Maria Eliza bombardeatu zutenean, bera zegoen meseamoten da bere hileben, bere kideak. Bizitzako paradoja dira, horlakoak. Baina, karo, astuta dugu, edo hemen Gernika dela eta ez dugu astu. Baina, jode, Baina horrelakoak egon zirela etengabean eta... Etengabe, Bilbo, 60 aldiz bombardeatu eben. Gero Bilbon dago hor beste ekintza bat zera barku beti ipini eben espetxe modure, frankista batu sartutuko, eta karo, anarkistak eta dakir, ez dakit ze bombardeak eta egin eben Bilbon, sartu zuena eta egin eben masakre bat. Bueno, hain momentuko beroaldie eta gorroto erantzun bat eta horrek gerra kontestu baten, kakotxu artean ulertu daitekez. Bestia, zeu ezibili. Lehenengo egon zara aipatzen ez, nola ez diegun hori transmititu edo ez haien hori transmititu gaztei. Eta transmisioak, horrelako gertakari bortitzak eta baita beste alderdi batzuetan ere garrantzi handia dauka, ez? Zeu, hori, Orozkon, basabiltza supela horre elkartean, ez da? Eta horrela kultura ondarearen pizkat transmisio egiten duzu, horrela gai esaldatzeko eta krudelkeria eta gerra eta espetzea alde batean usteko, itzen gogu hori, pizkat kulturaz eta tradizioez, eta hori izen olako garrantzia dauka adibidez Orozko bezalako herri batean. Begira, gu baserri mundukoak izan garenok eta niki sarritan esan dut aita ikazkin ezagutu dut, ikatza egiten. Eta hor Baranbio harraka, euskera justo gure aurreko belaunaldia galdu egon Baranbion, Baranbion dago esadera bat, Baranbio que se hace, pues en el Monte Carbón y la taberna Cisco. Claro, bizitzaretatik ondare hori, beraiek erabili izan dutena, eta orduko zeregina beharra edo bizipidea oso manuala zen, eskulkoa zen, eta, karo, horrekon duzu ondare batzuk, baina, karo, erbadakizu, transmititzen ondare hori zelan erabili zen, eta zertarako, zentia barzoladua ikusten durit, edo, zelaia da txikitsu bet, eta iketza gero txondarleku bet, eta txondarle jode, zelaitu iten zen iketza egiteko. Eta
Claro, ez deutza balorerik emoten aurretik egindakoari, eta aurretik egindakoa ni pentsatzen dut hor patrimonio bat dagoela, kriston ondarea dagoela, eta hori ezagututiak ematen dizu aukera zertarako erabiltzen zen. Eta guk horrekin genuen personai oso berezi bat, Enrique Ibabe, bera Fermín Leizaola izango zen emeko enograforiki handienetarikoak, horrako ondarea zen zen, ezagutu genuen, eta berak sartu zigun arraze horrek katalogatuta dauka, gorbe inguruan, ba, 122 hartzai txabolaleku, ikazkin lekuak, neberoak, kirikinoesiak, edo kortinak, hemen aiala den kortinak esaten dana, leku. Ondare hori antzeko izaten da leku baten edo bestia. Eta jode, zera berak Euskal Herrian katalogatuta dauden kirikinoesien 160 orozkon izango ditugu oraindik. ¿Cómo sois tan burros? Esto hay que sacar a flote, esaten da. Hau transmititu behar da, eta horra ginen, egin gendun hartzai kultura erakusketa bat, eta hurrengo gunean egin genuen lehengo irteera Ornotegi aldera zera erakusteko, eta bueno, kastainarre bat jaten. Claro, gure ume denporan ere, Domu Santu ingurunu kastainak jaten gendutzen, kandela batzuk kalabazak eta ipinten gendun zuega, zera, gero, galdu dugu, eta orain zera, Ameriketatik etorri den Halloween, hori guk eitek edo, zaputakeria, trastokeria, gero bai, bueno, eta urruga gunean egin duen hori, ibilbide batak egin zio, eta jentiari guztiakon, eta kristo jentetza. Da hori hasi ginen bueltak emoten, zelan egin, basora edo naturara hurbiltzeko orlango ibilbide zirkular bat, eta ondare potente bategaz. Eta horra hasi ginen, eta bueno, hor gabiz, eta orain jak Orbei alde bere ganatu du, hor daukagu gaztainaren inguruan, baina teilari laba bat, eta errota bat, 1780an edo ja datatuta, zera Urigoiteko errota, jode, kriston parajean, zintzita eta aldabideko erreka elkartzen diren puntuan atxurin, eta, bueno, horrek emoten dut dukera, ibilbidea, eskola bateri pedagogia apur bat egiteko, edo zerbait gehiago dakire, gozatzeko orlango erreka bazterrak eta txoko goxoak bestela bat disfrutatzeko, eta ikusteko bertan dautzen eraikinakaz, zelako importantziokin duen gaztaina momentu bater. Gaur, karo, gaztainak, hor dago gaztainarrea, eta zu jaten duzu, astelenetan, guk hor konzeptua dugu egunean, boltza bat gaztaina, jaten duzu. Baina, oinarrizko elikadura izan zen, eta guru ume denporan, zenbait aldiz afalduko genituen gaztainak. Bai, eta horrelako garaietan, ez aibez Gabonetan, eta ere bai bazen... Eta hori zera atorratu mutilitzera, gaztaina zimela jatera. Gaztaina zimelak, imaginatu zelako bizitza izan zen, orduan, karo, emoten dut eukera, eta hor, bueno, jakituria bat, edo bizipide baten transmisioa egiteko aukera ematen dizu. Eta hor gabiz. Bai. Gero, kulturre ondareak baldin badu gurean zerbait handia da, hizkuntza bera, ez da? Euskara bera. Bueno, belaunaldi batek horre lan handia egin zuen, batez ere, hori ez, ikastolen garaian, eta eta transmititzeko, oztopo askoren kontra, eta horre ere ikusten ari gara, gaur egun pizka bat atzikimendu hori hizkuntzarekiko jeisten ari dela, ez? Eta gazteek, edo ez bakarrik gazteek, naiz eta jakin, eta ikasteko aukera izan, eta hitz egiteko aukera izan, ez dutela erabiltzen. Hor, zuk zer esango zenioke, haiei, edo, nola ikusten duzuzuk gai hori? Nahiko korapilotsua zeguk, ez dakit, zera Laudio etorten ginenean, edo Orozkon bertan, Orozko zubi erdigunean nahiko, ez dakit, jauntxokeri edo nahiko erdalduna izan du. Eta gu baserrietakoak ginen, baserritara galdean. Guk, ez dakit, betienek eukin dugu geure, eta ikan gainera guk, elkartuitan bagara gure daeko jentea Orozkon, ikan egiten dugu Juan Carlos Palizta, Claro,
komplejo modude edo amorru moten dut, zezuk azken baten, bai gaztelera, bai euskeraz, moldatzen zinen, eta bereek igual gaztelera justo, eta euskera nipa dios. Ordu, ikastolaren sorrera, etorri zen hor indartu gendun, ikastolen eragina sartu da eskola publikoetan, gero ikastola batzu publifikatu ziren, busaren legeen arabera, bueno, eta gero gaztediak, jode, nik ez da egit, gazterien ikuspegia edo gazte batzuna zer izan daiteken, ze gure daeko jenteak igual etxean bera perdu egiten euskeraz, eta orduan seme alabak zer irakurtzen da euskeraz, Euskal Telebistak zelako eragina duke euskeraz edo gazteleraz, ze karo, programa igual hobeagoa gazteleraz ematen du, eta gogoan duku garaiko etxeak lehenengo legegintzaldian ipini zuenean Euskadi Irratia EITB euskeraz. Batea horri ziren bakarrik. Claro, gero horlako pausu batzun ondorioak ikusten dira hainbat beranduago, ez da, eta gero gaurko mundua zera telefono mugikorrak eta zera hor euskararen presentzia da txikiena, orduan, claro, naiz eta jakin, noibaiti ekin zera euskara izango dala euskaldun egiten gaituen tresnariki garrantzitsuena, zera ezinbestekoa, orduan, hori transmititu eta, bueno, igual beste kontzientzia bat, baina horrela egin beharko nuke. Atzo ikusunen dunu, zera Kiki Amornarriz itxibitegaz. Txibite Navarrako foraldundiko lehendakaria, da? Bueno, bera zintronikoa da, eta imaginatu oraini 40 urte zintronikon zer egongo zen. Bueno, kontratzuen egiten, ez da pesoeko izan, eta karo, peso izan zen Navarran zera hizkuntz unifikazioa ezarri zuena, orduan, bueno, eta Navarran gaur, orain 40 urte baino euskaldun gehiago dago. Eta alfabetatuak, horrepere emoten du beste abantaila bat, ez da? Horrela egin beharko da. Euskara izango dela, euskaldun egiten gaituen tresna, eta hori, esparrua markatzen duen, herri baten esparrua markatzen duen trenara egin korreina. Bai, egia da, oraindik badirudi ez, edo hainbat pausu eman dira, eta agian horrek erlasatu du apur bat gizartea, baina oraindik ere, aipatzen zenuen orain Nafarroa, eta Nafarroko lurralde osoan ez da ofiziala ez euskara. Iparraldeko lurraldetan ez da ere. Eta iparralden kontzientzia oraindik badago, eta zeharkak. Behor ere, eta eztabaida faltzuetan edo nahiko antzuetan zera denbora asko galdu dugu nik uste dut. Eskola publikoa eta edo ikastola, claro. Ikastola legez kontzertatuak dira. Horko, ez dakit, teuraratzean, arre dozein berdozu, legez kontzertatuak dira, bekaro. Ikastolak izan dira, tresna eraginkorreina euskera sartuteko eskola publikoetan. Eskola publikoen kurrikuluna neurri handi baten, Madrilgo gobernuen erizpidetan oinarrituta dago, orduan, zuk ikastolan beste kurrikulun eduki bapere landu zenke, eta gero Euskal Herrien osotasunean ikuspegi hori ikastolan landu da. Eta orain nik uste dut juridikoki bere holango kooperatiba formulimo berezi baten menpedo zera dagoz eta sale bat dago. Eta orain beraien artean lankide horrekiak egiten duena, zera aman komuniko kutsa bat, eta orain Navarrako ikastola batzuku jaso da diru proiektu bat, eta iparraldeko batzuk ere baita, aman komuniko kutsa bat, eta orduan pribatua dira, neurri handi baten, bueno, herri ekimenaren zera da hor falta zaio igual eztabaida sakonago bat eta zabalago bat, eta agian eskatu beharko genuke zera eskola publikoen konsiderazioan dauden ikastetxe guztietan
ezakit gurasoen elkartea pere, beste konpromiso bat, eta beste zeregin bat, edo esparru batzu landuteko aukera izatea edo, ezakit, hor faltetzeagur, edo posibilitate bat izan daiteke da. Baina euskerak izango da egingo gaituen euskaldun, ze bestela ez dago. Nik izango da baskoak, eta... Hori, mezu hori edo da, ez? Igual pizka bat... diluituta edo... jaso beharko... Edo jaso beharko lekutela. Ez dakit. Bueno, elkarrizketarekin amaitzen joateko, lehen egon gara komentatzen, ez, horrela galdera labur batzuk edo gomendio batzuk eskatzen edo galdetzen ditugula. Eta hor beti galdetzen dugun, bueno, beti galdera berdinak dira, eta horrela, ez dugu zertan justifikatu behar, hori izan alda galdetu eta erantzun. Ez, eta horre lehena da, edo liburu bat, esan barko bazenu, ze liburu bat. Nik zera, Jose Azurmendi orain hilbarri dana pentsalarien liburu bat, violentoak eta demokratak, pentsatzen ikasteko edo, alegin bat egiteko. Oso ondo, eta kanta bat? Hor Mikel Laboraren izarren eutza. Eta pelikula bat? Edo serie bat? Ez dukat oso gitxi ikusteko naiz, oso gitxi, baina jode, igual markatu nindun, bere garaian ikusi genura Nestor Basterretxea eta Fernando Larruqueta eta egindako Amalur, izan daiteke. Sondo, eta horrela, Aiaraldeko txoko bat aukeratu beharko bazenu, leku bat, eskualdean. Orozko Aiaraldea, Aiaraldeko beti bronkan egon gara, guri itzin alderdie. Bai, atxaragundiki, zera Uribititik Gorbeirako ibilbideriki edo igoerariki politena edo erderrena guretzako hori da. Igonala asten zari ikusten Bizkaiko pasai osoa itxasoraino. Ja. Hori. Sondo. Eta kultur espazio bat kulturarako? Kulturarako espazio bat. Izan daiteke eskualdean edo kanpo, horra dibidez, eta kultura zentzu zabalean. Kultura zentzu zabalean, kultura eguneroko otasunean niki murgitzen dut, zera danok egiten dugu zehosar kultura. Orduan, kultura da, kuadro bat edo artearen gaineko erizpri bat, kultura da nintzako dana, ez da, herrigintza, espazio astrato bat herrigintza, esan guru dauen guztiega, ze gaur, aprobetsatu hori, zera Orozkoko eskolana gaur oporrak eta gaur olentzero, horren gara, txistua jotzen, trikitilariak, eskolako umea, trikitizak arzeak emoten hasi dinak, trikitilia joten, olentzero eta Mari Domingi paseoan herritik, hori kultura bat, herrigintza. Sono. Errezeta bat. Azken aurrekoa, errezeta. Jateko, ez du zertan izan behar. Enaizko zenitaz. Jateko bada ere. Jateko bada, begira. Nik hemen laudiono hainbat odolki erredoz urtero, odolkiak. Oso ondo. Eta azken aia, amaitzeko goigoian, superbotere bat izanako bazenu ze superbotere bat? Ze superbotere, nahiko zenuke izan? Zein nahiko izan, superboterea, edaki mundua purbat horrekatu izan, edo personea purbat normalagoa izan daitekela, ikusten duzu jarrera batzuk, normaltasun dut kanpo, zehara, bera bat beteta. Oso, ondo. Bueno, pues hau izan da gure aldetik guztia, eskerrik asko Jose Angel gure gonbidapena onartzagatik, eta hemen egon izanagatik gratutxo bat, gurekin hitz egiten. Zore geti lasai. Eta, bueno, ezakit, hori, eskerrik asko, eta hurrengora arte. Ez hori, venga ba.